gehiagorik ezin gehiago idor. Egiko min uoldean bidea egin dut bide gogoja. Atxeman dudan moldean ta mugatzahau pasan nahirik bakarka edo taldean etxitua naiz famili denak sendituen algean ez dakit mundu oberik baden mugaren beste aldean, mugaren beste aldean. Egun gauean bukatzen dira nere nahi eta ezinak. Zeharkatu nahi eta behar dut ez diraune atseginak. Jendarmeak hor baina handitut nik egin nituen zinak, naiz da jendeak ezin ulertu suizidio aleginak. Joan behar naiz hori eskatzen du orain nere zereginak. Eriotza eta miseri latza ez dira hain desberdinak, ez dira hain desberdinak.